Egun. Gaur Ainhoa Plaza Zabala izango dugu hizlari bezala, eta bera Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle zen ikertzailea da. Biomedikuntzan doktoratua, eta gaur egun neurozientzian eta farmakologian egiten du lan. Farmakologia EHUko medikuntza eta erizaintza fakultatetan erakusten du, eta bere egungo ikerketak garuneko zelula desberdinen arteko komunikazioa aztertzean datzate, garuneko gaixotasunak hobeto ulertzeko eta etorkizunean horiek tratatzeko terapia berri batzuk garatu ahal izateko. Eta bestalde, gaur ere Inigo Arrizabalaga izango dugu gurekin, bera Mutrikuarra, filosofiak irakaslea, eta Mutrikuko bertsolaritza eta kidea da, eta gaur bertsotan egingo dugu, eta zingo gara. Vale. Bueno, eskerrik asko Olatz eta Zigor eta Ondarruko Institutuari gonbidapenagaitik, baita ere Inigori bertsolari bezala parte hartzeagatik, ezta? Olatzek esan duen bezala, nik bertsolaritzarekin ez daukat erlazio estu bat, baina bai badaramatzat ia 20 urte neurozientziak ikertzen. Bai, garuna ikertzen. Orduan, komentatu zidatenean Zigorrek eta, batez ere Zigorrek, ia proiektu honetara apuntatuko nintzen, esan nuen, zergaitik ez, beti ikasten da zeo zer. Beraz, gaurko honetan, lehenengo zatian hitz egingo dugu bizkat garunaren egitura eta funtzioari buruz, ikuspegi ezberdinetatik abiatuz, eta lehenengo partean neurozientifikoagoa izango da, eta gero azken zatian, Inigorekin ikusiko dugu, adibide bizi bezala erabiliko dugu bertsolaritza, gizagarunak dauzkan goi funtzioak hobeto ezagutzeko. Orduan, hasiko gara bizkat ikusten eta azaltzen garuna zer den, ze egitura daukan eta nola funtzionatzen duen. Nik argazki hau jartzen badut hemen, zer ikusten duzue hor, edo zer iruditzen zaizue direla horiek. Badaukagu plakatxo bat, eta hori gorria normalean izaten da kultibo medioa, ezta? Zer iruditzen zaizue direla egitura horiek, zer izan daiteke? Inork ez daki? Ez? Usainik ere ez? Garun zatiak. Dira mini garunak edo organoideak bezala ezagutzen dira, eta azken urteetan asko evoluzionatu dute eta asko garatu dira, eta dira laborategian hasten diren garun zati txikiak, bai? Hauek mozten baditugu, erditik mozten baditugu, zelula multzoak antolatzen direla, antolatuta ikusiko ditugu. Badakigu, zelula gorputzeko unitate bizia dela, ezta? Eta organu bakoitzean badauzkagu zelula ezberdinak. Zelula horiek ikusteko zientzialariok egiten dituguna da tintatu. Zelula mota bakoitza tintatuko dugu kolore ezberdin batez. Eta hemen ikusi dezakegu garunean zelan antolatzen diren garuneko zelulak geruza ezberdinetan, eta gero nola joango diren sareak sortzen funtzio bat emoteko. Eta honek garamatza gure gaurko lehenengo galderara edo galdera garrantzitsuenera. Lehenengoa eta azkena, nola izan daiteke zelula multzo batek, ehun zati batek, ez da gaur egun gizagarunak dauzkan goi funtzioak izatera. Agian dela neurozientzian dagoen galderari garrantzitsuena. Bizkat erantzun dezakegu, baina agian ez osotasunean. Orduan, honek minigarunak zelan sortzen dira laborategian. Egiten dena da, paziente batetik edo pertsona osasuntsu batetatik abiatuz, egiten direna da, bere odoleko zelulak, adibidez odola erraz ateratzen da, edo azaleko zelulak
erausten dira, eta horiek egiten direna da birprogramatu. Eta birprogramatzeak zer esan nahi du? Esan nahi duena da, faktore ezberdin batzuk botatzen zaiela odoleko zelula horiei edo azaleko zelula horiei, eta bihurtzen direla amazelula, hor agertzen den bezala. Amazelularen kontzeptua guztiok ezagutzen dugu, gutxi gora bera, amazelulak izango dira, gure gorputzeko zelula guztiak emateko gai diren zelulak, eta gero amazelula horiei egingo zaiena da, indukzio neural bat, bai kimikoki, faktore bereziak botako zaie, eta ja zelulak hasiko dira beraien artean antolatzen eta bolatxo txikiak sortzen. Eta bolatxo hauek sortu daitezke garuneko estruktura ezberdinenak, segun eta ze faktore botatzen diogun. Orduan, uste duzue bolatxo hauek, garunzatu txiki hauek ja formatzen direnean laborategian pentsatzen hasten direla? Pentsatzen dute? Ez, oraindik ez dute pentsatzen, baina hala ere badaude ja aditu batzuk eta kongresuak eta egiten ari direna, ez da ikusteko bola hauek hartzen badute kontzientzia edo pentsamendua garatzen badute, zeintzuk neurri etiko hartu beharko genituzken hauekin laborategian lan egiteko. Orduan, bolatxo hauek ez dute pentsatzen, ez dute kontzientziarik, beste gauza batzuen artean ez dutelako estimulurik jasotzen, eta beraz ez dutelako erantzun bat bota behar, ezta? Zein da gure garunaren funtzioetako bat garrantzitsua? Izango da estimuluak hartzea, horiek prozesatzea, eta gero erantzun bat botatzea. Eta hori ahal den eta arinen egitea, ezta? Oraintxe hemen gauden bitartean, zuek ari zareten hiri ikusten, entzuten, zer esaten dudan, notatzen duzue, zuen aulkia, hor zaudetela, eta garuna estimulu horiek guztiak hartzen ari da. Eta fokoa, segunetan non daukagun, batzuk sentituko ditugu edo kontziente egingo ditugu, eta beste batzuk ez, Eta estimulu horien arabera, erantzun voluntarioak edo involuntarioak ematen ditu garunak, voluntarioak normalean mugimendu eran, nik esaten dudanaren arabera, agian norbaitek ez du ulertu, eta albokoari galdetzen dio. Zer esan du, eta hor ja erantzun bat dago estimuluari. Eta baita ere, involuntarioki, gure gorputzeko erraiak, bihotza, arnasa, eta gure funtzio guztia, garunak erregulatuko du. Eta horrez gain, hau guztiaz gain, paraleloan hartzen ari den estimulu guztiez gain, eta ematen ari den erantzun guztiez gain, badaukagu hor gero, por defecto agertzen den pentsamendua, gogorapenak etortzen zaizkigu, gauzak imaginatzen ditugu, eta beraz, garuna izango da, hor jartzen duen bezala, gu garena, gu osotasunean. Garunik gabe, ez gara ezer. Baina garuna betidanik egonda hor eta horrelakoa izan da? Ez. Badakigu garuna animalien erreinuko inbentzioa dela, badaude animalia simple batzuk ere ez daukatena garunik, adibidez esponjak, esponjek ez daukate neuronarik eta ez daukate garunik. Eta izango ditugu animalia primitibo batzuk, neuronak izango dituztela, adibidez marmoken kasuan, sare difuso bat sortuko dutela neurona horiek, baina horrek ez dauka zerikusirik pentsamenduarekin edo kognizioarekin edo sormenarekin, hizkuntzarekin, gizakiok egin dezakegun gauzekin. Nerbiosistema honek gehiago dauka ikusteko biziraupenarekin. Marmokak zertarako behar du nerbiosistema bat? Estimuluak hartzeko, adibidez, temperatura aldaketak somatzeko edo uraren vibrazioak somatzeko eta bizirauteko. Nola? Elikagaiak lortzen adibidez. Bere sare difuso hortan, bere mugimenduak ze uste duzue izango direla, oso ordenatuak eta arinak edo bizkat kaotikoak. Bizkat kaotikoak izango dira.
Eta evoluzioan, badakizue evoluzioan sendoenaren edo fuerteenaren legea aplikatzen dela, ezta? Eta biziraupena sustatzeko zer behar dute espezieek irauteko, behar dute elikagaiak lortu, behar dute harrapakarietatik aldendu eta behar dute ugaldu, ezta? Bueno, hori sustatzeko, orain dela 600 milioi urte, zizare zapaletan nerviosistema multzokatzen hasi zen, eta simetria bilaterala bezala ezagutzen den egitura sortzen hasi zen. Eta orduan neurona multzo batzuk agertu ziren zizaren aurre aldean, eta hor estimulua jasotzen zituzten eta ematen zituzten erantzunak arinago gertatzen ziren, prozesamendua handitu zen, eta ja norabide dun mugimendu bat agertu zen, eta adibidez, elikagaiak lortzeko eta biziraupena sustatzeko, hori abantaila bat zen, ingurunera hobeto moldatu ziren. Eta horren evoluzioa izan ziren kordatuak, gu ere kordatuen artean gaude, ugaztunak, baita hegaztiak, arrainak eta beste espezie batzuk, eta ja hauetan agertuko da garuna, estruktura zentral hori, izango dela ordenagailua bezala, estimuluak hartzen dituena, eta erantzunak ematen dituena. Eta bizkarrezur muina, hau da, nerviosistema zentrala, eta oso efizientea izango dena, estimuluak hartzen eta botatzen. Hala ere, garuna sortu zenetik eta gure garunera, oraindik ere hainbat urteko evoluzioaren lana dago. Pantailan ikusi dezakezue, arrainetatik eta gizakietara garuna zelan aldatzen joan den, oso ikusgarria da tamaina, gizakietan tamaina askoz ere handiagoa da, baina konturatzen bazarete ikusten dugu espezie hauetan guztietan garunak oinarrizko osagaiak berdinak direla. Ikusten dugu adibidez urdinez, nahiko antzeko agertzen dela espezie guztietan, garun enborra. Garun enborrean batez ere kontrolatuko dira gorputzaren fisiologia, arnasketa, bihotz-maiztasuna, erreflexuak eta abar. Eta antzeko egituretan oinarritzen dira. Gero badaukago gorriz, zerebeloa. Zerebeloa izango da mugimenduen koordinaziorako eta denbora doiketa, mugimendu horiek denboran doitzeko oso garrantzitsua. Ikusten duzue, zelan ugaztunetan, primate eta gizakietan, hartzen duen tamaina bat, baina hegaztiek ere zerebeloa oso handia daukate. Zergaitik izan daiteke hori, hegaztietan hain garrantzitsua, zerebeloa. Egan egiten dutelako, eta beraz koordinazioa eta denborako doiketa erreala handia behar dutelako. Eta gero ikusten dugu horiz korteza, goi mailako funtzioak kodifikatzen dituen zatia, hizkuntza, identitatea, pertsonalitatea, erabakiak hartzea, eta gauz horiek. Argi dago, arrain batek, eta gizaki batek maila berean ez dituztela izango funtzio horiek. Orduan evoluzioan zehar, joan da gutxika edo gradualki funtzio horiek agertzen gizakian loratu duten arte, batez ere. Orduan, bukatzeko evoluzioaren zati honekin, hori, ulertu behar duguna da, azkenean gure garuna nolabait moldatzen dela gure bizimodura. Nola bizi garen eta zer behar dugun bizirauteko, horrelako garuna dugu. Hasiera batean garuna esan sortu pentsatzeko, baina gizakiaren bizitzak evoluzionatu du era batetara, eta sortu dugu hizkuntza konplexua, sortzen ditugu arteak, kirurgia daukagu eta abar. Orduan, ikusten badugu saguaren eta gizakiaren garunak, zer ikusten dugu? Ikusten duguna da, koloreetan saguan, korteza estimuluak hartzen dituzten kortezaren aldeak eta mugimendu motoreak egiten dituzten kortezaren aldeak toki asko hartzen dutela. Azkenean, sagu baten bizitza zer da? Sagu baten bizitza da elikagaia lortzea,
ugaltzea eta harrapakarietatik alde egitea, ez? Eta bai oso garrantzitsua da, saguaren kasuan, hor aurrekaldean ikuste duzu estruktura bat, dela usaimenaren erraboila. Saguetan oso garrantzitsua izango da usaimena, eta aldiz, gizakietan egitura hori ez dugu ikusiko. Naiz eta usaimena gizakietan ere, memoriarekin eta emozioekin eta abar asko erlazionatzen den. Orduan, batez ere, laburbilduz, gizakiaren kasuan, asko hedatu den eremua izango da asoziazio kortexa. More argiz agertzen dena hor. Eta asoziazio kortexak emango digu integratzeko, informazioa integratzeko eta interpretatzeko funtzioa, gizakiaren funtzioak direnak, hortxe ikusten dugu. Adibidez, flexibilitate kognitiboa, bertsolaritzan garrantzitsua izango da, ze ideia berriak sortu beharko dira momentuan, edo egoera berrietara moldatu beharko da bertsolaria, laneko memoria, gogoratzeko aurkariak zer esan duen, edo berak zeintzuk errima erabili dituen arinago, kontrol inhibitorioa, ez hasierako ideiekin geratzeko, baizik eta ideiarik onena bilatzeko eta inhibitzeko eskasenak direnak eta onena ateratzeko kanpora, eta beste hainbat. Orduan, asoziazio kortexak oso garrantzitsua izango da bertsolaritzan. Eta horretaz gain ikusi dezakezu erdialdean bebai, garunaren zatiak zenbat eta funtzioa finago egiten dugun gizakiok, zati handiago batek kodetzen duela hori garunean. Ikusten duzu adibidez, aurpegia, ahoa eta mia, kortexaren zati handi bat hartuko duela. Eta hori zergaitik izango da? Batez ere, ahoskatzeko, hizkuntza garrantzia handia dauka gure espeziean, komunikatzeko eta mimikak ere bai, askotan hitzek ez dutena esaten, mimikak esaten du. Beraz, gure garunak errekurtso asko erabiltzen ditu aurpegiaren mugimenduan eta sentsazioetan. Eta beste protagonista oso garrantzitsua gure garunean izango da eskua. Eskuekin ere gizakiok tresnak erabiltzen ditugu, artea, idazketa sortu dugu, marrazketa, kirurgia eta abar. Orduan, eskua mugitzeko eta sentitzeko ere toki asko erabiliko dugu. Zer dago garunaren barnean? Garunaren barnean, lehenago esan dudan bezala, zelulak aurkituko ditugu, eta horiek izango dira garunaren funtzioa sortuko duten. Hor jartzen duen bezala, giza garunaren pisua ez da oso altua, 1,5 kilo izango lituzke gutxi gora bera, 70 kiloko pertsona batean, baina gorputzeko energiaren 20% kontsumitzen du. Eta hori zergaitik da horrela? Garuneko zelulak izango direnan neuronak, informazioa pasatuko dute transmisio elektrikoarekin. Sortuko dituzte gradiente elektrokimikoak eta elektrikoki eta era arin batean neurona batetik bestera pasatuko da informazioa. Orduan, potentzial bat ematen denean, sustantzia kimikoak askatuko dira eta hurrengo neurona aktibatuko da horrela. Eta propietate honek, elektrizitatea konduzitzeko gai direla neuronek, hori da batez ere energia kontsumitzen duena garunean. Ze, garuna ez da gelditzen inoiz, garuna beti dago aktibo. Gu jesarrita gaudenean, lo gaudenean, pelikula bat ikusten ari garenean, bertso bat botatzen ari garenean, garuna beti dago aktibo. Eskatzen dioguna ez da berdina, baina beti egongo da aktibo. Eta neurona hauei laguntzeko, badaude beste zelula mota batzuk ere, izango direla glia zelulak. Eta glia zelulak egingo dutena da, neurona hauen impultsoa efizienteagoa izatea, eta garunaren funtzionamendua efizienteagoa izatea. Adibidez,
oligodendrozitoak isolatu egingo dituzten neuronak kable luzeak izango dituzte, alde batetik bestera joango direnak, eta gantz geruza bat jarriko diete informazioa harin pasatzeko. Astrozitoak berdean ikusten direnak, energia pasatuko diete zuzenean neuronei. Eta mikroglia bezala ezagutzen direnak, izango dira garuneko defentsa sistema, eta garuna garbituko duten zelulak, adibidez lesioen aurrean, iktus baten aurrean, neurona asko hilgo dira garunean, hor geratuko da betirako funtzioa asaldatzen, ez, normalean mikroglia etorriko da eta garbituko du, eta horrela lesioa nolabait zikatrizatu dezakegu, naiz eta funtzioaren galera bat ager daitekeen. Orduan, hemen jartzen dizkizuet argazki batzuk, garunekoak mikroskopiarekin laborategian ateratakoak, eta hor gorrian ikusten ditugu neuronen aksoiak, neuronen kableak, garunean, mielinarekin, gantz kaparekin, horrek emango diola abiadura transmisio sinaptikoari, informazioaren transmisioari, eta gero berdean ikusten ditugu gantz kapa hori sortzen dituzten zelulak. Baita ere, hemen jartzen dizuet beste argazki bat, non kaltzio ondak ikusten ditugun garunean zuzenean, eta gure garuna momentu oro ari da bizirik eta aktibitatea sortzen, berdez neuronak eta gorriz astrozitoak. Eta azkenik baita ere, ikusten dugu nola, lehenago esan dudan bezala, ikusten duzue berdez agertzen diren zelula horiek, zuhaitzak bezala, zabaltzen dituzte beraien eskuak, hori da lesio baten aurrean garunean momentuan gertatzen den erantzuna. Orduan, garuna bizirik dago, energia asko behar du, eta oso funtzio konplexuak sortzen ditu. Orduan, zelan ikusi dezakegu garunaren jarduera, eta ja bagoaz bizkat bertsolaritzaren aldera pasatzen. Garunaren jarduera gizakietan, ikusi dugu eredu esperimentaletan, adibidez mikroskopia erabili dezakegu, eta momentuan ikusi dezakegu zer ari den gertatzen hor, baina eredu esperimentaletan askotan galtzen dena da, baina denbora errealean zer ari da gertatzen, pertsona horren funtzioetan. Badauzkagu beste baliabide batzuk, normalean ospitaletan eta osasun zentruetan ikusten direnak, izango direla imagen teknikak. Ikusteko, garunean zeintzuk eremu aktibatzen diren, funtzio konkretuak egiten direnean. Orduan, badaude bi, PET izango da bat, eta honek egiten duena da, garunak kontsumitzen duen energia neurtu, eta kolore ezberdinetan ikusten dugu, zeintzuk eremuk kaptatzen duten glukosa gehiago. Badauka zerikusia metabolismoarekin, garunaren metabolismoarekin. Orduan, gorriz ikusten dugu, asko aktibatzen diren eremuak, eta urdinez ikusiko ditugu, gutxiago aktibatzen diren eremuak. Ondoan, resonantzia magnetiko funtzionala. Eta resonantzia magnetiko funtzionalak neurtzen duena da oxigenazioaren aldaketak. Aktibitatearekin erlazionatuta dagoela. Orduan, estimulu konkretuak eman daitezke gizakiei, adibidez bertsolarien kasuan orain dela urte batzuk egin ziren ikerkuntza batzuk, BCBL ikerkuntza zentroan, non aztertzen zuten bertsolari profesionalei, ematen zieten errima ezberdinak edo gai ezberdinak, eta bertsoa improvisatzen zuten bitartean, zeintzuk garuneko eremu aktibatzen ziren eta abar. Ez ditut ikusi emaitzak, batzuetan emaitzak argitaratzen tardatzen da, baina interesa hor egon zen. Baina horrela jakin dezakegu beraz, adibidez bertsolaritzan garunaren zeintzuk eremu aktibatuko liratekeen. Orduan, garunak badauzka
Pasatzen dugu diapositiba, garunak badauzka, pasatzen dugu diapositiba, garunak badauzka, hainbat eremu ezberdin, funtzio ezberdinekin, giza garunak, bai, ikusten dugu berdez, lobulu temporala, entzumena eta hizkuntza hor kodifikatuko da, eta bertsolaritzan beraz garrantzia handia izango du. Garunen borra, lehenago esan dugun bezala, gorputzaren erregulazioan arituko da, beraz urduri bagaude, garunen borra ere aktibatuko da, zerebeloa, mugimenduen koordinaziorako eta bai erritmoa mantentzeko bertsolaritzan oso garrantzitsua izango da, oksipitala, ikusmena, bertsolaritzarako justo, ikusmena ez da izango agian hain garrantzitsua, eta lobulu frontalean erabakiak hartuko dira eta kontrol exekutibo guztia eramango da. Orduan, bertsoak botatzean, eremu guzti hauek aktibatuko dira, patroi ezberdinetan, eta orain ikusiko duguna da, zein zatik hartzen duen parte momentu bakoitzen. Orduan, garunak badakigu bi hemisferio dauzkala, edo ez dakit badakigun, ez badakigu oraintzen zaten dizuet, orduan, aparte deke badaudela egitura horiek, egitura berdinak eukiko ditugu alde bietan, eta adibidez hizkuntza normalean eskerrean kodetzen da, hizkuntzaren gramatika, sintaxia eta bar, baina alde kontekstuala, ironia agertzen baldin bada, edo testu ingurua, metaforak agertzen badira, eskuineko aldean kodetuko da. Orduan eskerra eta eskuina konektatuta daude, gorputz kailukariarekin, eta hortxe transmitituko da informazio guztia alde batetik bestera, eta emango dira funtzio guztiak. Orduan, hasiko gara Inigorekin beraz, bertso bat botatzen baduzu, ikusten dugu nola lan egiten duzun, eta zeintzuk garuneko eremuk parte hartzen duten. Gaurko saioan batu ditugu bertsoa eta garuna, azalpenekin ederki dabil gure Ainoa laguna. Zer den buruan barruan dugun organu ez ezaguna, ezagutzea ahalbidetzen diguna. Oso ondo, bertso ederra bota digu. Inigok, prozesu hau, berak nola sortzen duen bertsoa, orain urrengo diapositibetan saiatuko gara, berak ze prozesu kognitibo erabiltzen dituen, eta zeintzuk ere murekin erlazionatzen diren bertso hori botatzeko, ezta? Guk oraingoan ez diogu gairik eman, edo ez dizugu neurririk eman, zure kabuz atera duzu, baina, lehenengo entzun behar duzu, zer eskatzen zaizun, ulertu behar duzu, pentsatu behar duzu momentuan, bertsolaritza batez ere improvisazioa da, eta sortzen hasi behar zara, hitzak aukeratu eta gero kantatzen. Guazen prozesu hori ikustera banan-banan. Orduan, hau nahiko harin pasatuko dugu, orduan lehenengo, gaia ulertu behar du, eskatzen zaiona, zen motako bertsoa botako duen, ze neurri izan beharko duen, eta abar. Eta horretarako, egin behar du, entzun eta ulertu. Entzutea eta ulertzea garunean gauza berdina dira? Ez dira gauza berdina. Hortxe ikusten dugun bezala, entzuteko erabiliko dugu kortez parietala. Hortxe entzumena kodetuko da. Baina, ulertzeko eremua beste bat izango da. Bernike eremua bezala ezagutzen dena. Hortxe morez ikusten dena. Orduan, entzuteaz gain,
ideiak hitz bihurtu behar dira, ezta? Bertsolariak ulertu behar du zer gertatzen den. Eta badaude, pertsona batzuk edo lesio konkretuen atzetik, ez direnak gai ulertzeko, ez? Bernikeren area adibidez, eremua badaukatelako minduta edo asaldatuta. Behin entzuten duenean eta ulertzen duenean Iñigok, hasi behar daia hitzekin pentsatzen eta errimekin pentsatzen, ez? Zeintzuk hitz erabiliko dituen, bere bertsoa aurrera eramateko. Baita esaldiak antolatu beharko ditu, ondo geratzeko, neurrian sartzeko, erritmoa emateko, eta abar. Eta gero guzti hori ahoskatu beharko du. Eta guzti horretan garunak parte hartuko du, ezta? Kasu honetan, garrantzitsuak izango diren eremuak, izango dira ulertu ostean, entzun eta ulertu ostean, Bernikeren eremua izango dela oso garrantzitsua, hitzak sortzeko, hau da, ideiak hitz bihurtzeko, Brokaren eremua beharko du ondo funtzionatzen izan Iñigok, adibidez, Brokaren eremuan lesioak dituzten gaixoek edo pertsonek, esaten badiozu zer edan nahi duzu, esango dizu ura nahi, ez, gehienez, segun eta ze gradutako arazoa daukaten. Aldiz, ez dute esan, baina Bernikeren eremuan agertzen bada lesioa, fluido hitz egingo dute, baina agian zentzuri gabeko gauzak esango dute, ez? Etxeak korrikan dago eta koloreak entzuten dira. Eta horrela esan, baina ez dauka zentzunik, bai? Orduan, badaude eremu konkretuak edo zehatzak ulertzeko eta hitz horiek sortzeko. Baina, hitzak ere badauzkagunean, hasiko lirateke bertsoaren sortzea eta improvisazioa, ez? Eta igual hau da interesgarriena. Zergaitik da interesgarriena? Iñigok egin behar duena da, pentsatu ditu hitzak, baina lehenago esan dugun bezala. Egon behar da pentsatzen, aurretik zer esan duen, egon behar da inibitzen, agertzen zaizkion ideia berriak, ezta? Eta onenak aukeratzen. Eta guzti hori momentuan kantatu behar du. Beraz da, prozesu bat, hainbat eremu batera aktibatuko duena, eta milisegundotan gertatzen dena. Gainera, badaude erronka batzuk, bertsolaritzan, adibidez puntuarena, momentuan atera behar duzula, zer esaten ari diren, gaia, errima, eta gauz guztiak. Eta horretarako beharko dugu garuna osotasunean lanean eduki. Oso garrantzitsua izango da, oso gizakiarena den eremu bat, Bernike eta Broka bai noski, ze hizkuntza konplexua gizakiaren funtzio bat da, baina kortesa prefrontala ere, batez ere gizakian egongo da garatuta. Eta honek lagunduko dio Iñigori, ideiak antolatzen, inibitzen ez dituenak nahi erabili, edo ez direnak propioak momentu horretan erabiltzeko, eta sortzeko. Sortzeko bere bertsoak. Hementxe kantatu behar genuen zeo zer, ez da? Improvisazioari buruz egin behar genuen ariketaren bat, joan zait, bai? Ikasleen artean banatuko du arbeltxo bat, arbeltxo horretan errima jarriko dituzte, oraintxe bertan ari da idazten, izezak izari den idazten, eta gauza bat ez duzu zen, niretzat zaiena dena da, momentuan aukeratzea doinua. Bale. Segun ze abesteko doinu bat aukeratzen dut beste bat. Hori niretzat, zela ez nahi zinualen beste erabildual, asko ibiltzen direnea daukate derrepente kriston doinutegia, doinutegiak ere aldatzen doaz, berritzen doaz, eta niretzat ere izaten daneko erronka doinutegi berriak ikastea eta aukeratzea. Orain sortzeko txiki bat, lehen sortzeko handi bat aukeratu dut, orain sortzeko txiki bat, pixka biziagoa izateko, errimak azkarrago sartzeko. Saiatuko naiz. Orduan hitzak baino garrantzitsuagoa, gehiago kostatzen zaizu doinua. Lau idatzi behar dituzue.
bueno, posti jazten badituzue, 10eko txikolatzen behar da. 10eko bat, edo. Eta albada errimatzea, importantea da. Bestea, bertzua txarra izango da. Badago errimatuta. Ondarru eta mutrikuk ez dut errimatzen. Bai, lehenko, lau edo idazten badituzte, gero zuen beste lau. Ikaslea direnez, seguru ez direla jango da dara konteraz. Segurazki ez. Kostatzen da, ez? Bai, kostatzen da. Bere ikusteko, nik momentuan egiten du ekarri behar dudana, ni pentsatzen du lehenengo bukaera. Gero joaten naiz, momentuan sortzen dut bukaera, eta azten naiz abesten bukaera hortara iristeko. Hori da nire prozesua. Claro, momentu hortan bukaerako puntua pentsatzen dudanean, bukaerako puntu horrek errima dauka, eta juten ez momentuan errimak ekartzen, neurrian sartzen, entonatzen, hori. Orain berai ekarri dira, hori, errimak aukeratzen. Zure garuna entrenatuta dago, beraz. Bai. Harinago egiten duzu errimen bilaketa. Bai, azkenan teknika badauka. Teknika badauka, azkenan praktikarekin da, teknikarekin, peinete da. Gero. Gaur gauez gelditu naiz, ni nahikoa ero, esango dizuezuei, deskantzaudet zero. Ondarrun bezelaxe, mutrikun ebero, nola abestu leike. Bi ordu loinda gero, nola abestu leike. Bi ordu loinda gero. Hor momentuan, adibidez, pentsatu dut gauza bat, baina momentuan aldatu dut. Iruditu zaidalako, interesgarriago beste esatea. Orduan, ondo dago momentuko, ez? Hori da egiten du, baina, klaro, hori behar duzu zure buruan, besteak ez nabaritzeko. Hori da, hori internatzen da. Azkenean hori da kontrol inhibitorioa deitzen dioguna, ez? Bai. Esan dudana, zuk inhibitu behar dituzula zure hasieran agertzen zaizkizun aukerak, oberena botatzeko. Bai, diferentzia da lagunekin orain, hasi naiz abesten niretzat nahiko desatsegina da, ez dut bukerari pentsatu. Normalean beti bukera pentsatzen dugu, eta bukera horretara goaz. Eta oraingoan ez dut pentsatu. Hasi naiz ja abesten, eta aukeratu dut, zoriz, bat. Orain saiatuko naiz bukera pentsatzen. Nahi baduzu esango dizuet, hola ikusteko nola egiten dudan. Bale. Esango dizuet, aukeratuko dut bat, esango dizuet zein den bukerakoa, pero hasiko naiz abesten. Eta bertara iristen naizen, eta lortzen badut, oso ondo, ez badu lortzen, zuzeneko gauza. Gira. Bukat egititzu eta bidez, lehenengo aiatzeko, gure herrian ere badugu hondartza. Ados. Dira, hondartza, gatza, latza eta hotza. Hotza pixkat errima portatua. Jarriko du, gure herrian ere badugu hondartza. Bale? Naiz maiatzean gauden, ez daukagu hotza, nik itxasoa maite, ta bertako gatza. Zuen herrian bada, hondargune latza, gure herrian ere, bada
Herrian ere badago hondartza. Oso ondo. Bai, oso ondo. Bai, bueno, itzela ekarri dugu bertsolaria, ezta? Inigo filosofiako irakaslea. Bai, bueno, eske bera ikusten dugu eta gainera azaltzen du, zeintzuk prozesu erabiltzen dituen hoietara heltzeko, beraz ez daukat gauza asko gehitzeko. Honekin erlazionatuta, berak esaten zuen, inhibitu behar zituela portaera batzuk edo funtzio batzuk beste batzuk sartzeko eta bere bertsoa hobeagoa izateko, nik ere baneukan hemen pasatuko dugu hau, test bat, bebai ikasleekin egiteko, ikusteko erantzun automatikoak garunean zelan funtzionatzen duten, ezta? Orain agertuko dira hitz batzuk, eta esan behar duzue hitz horien koloreak, bale? Orduan, ez dakit badagoen pertsona bat voluntarioa agian errazago ikusteko. Hortxe agertuko dira hitz batzuk eta esan behar dituzu koloreak, bale? Kolorea hitzarena, ez bera hitza, kolorea, bale? Orduan, adibidez hemen, bueno, erraz egin duzu, berdea, ez da? Bueno, guztiok ikusten duzue erraz, normalean garunak edo normalean egiten dena da irakurri, ezta? Erantzun automatikoa izango da irakurtzea, gorria esatea eta ez berdea, niri kostatzen zaite piloa normalean, nire alabak ere beste egunean etxean egin zuen oso erraz, bale? Argi dago zure garunak oso ondo funtzionatzen duela, bale? Eta kontrol inhibitorio oso ona daukazula, baina normalean bai kostatzen da bizkat, eta esan bizkat ikusteko, Inigori eta beste bertsolariei ere kostatzen zaiela kognitiboki hori lana behar duen funtzio bat dela. Eta ja bukatzeko, eta oso ondo ikusi dugu Inigorekin, berak esan du doinua kostatzen zaiola gehien bat, sortzea, kasi hitzak eta errimak sortzea baino gehiago, zerebeloa, lehenago ikusi dugun bezala, adibidez hegaztietan ere oso garrantzitsua dela, ezta? Bertsolaritzan ere zerebeloak, erritmoa eta denborak mantentzea eta neurriak eta oso garrantzitsua izango da, eta sistema limbikoa, ezta? Konexioa sortzeko publikoarekin. Sistema limbikoa egongo dela gure garunaren barnealdean oso egitura zaharra izango da eta hor emango dira batez ere emozioak, beldurra, poza, tristura eta bar. Eta ikusi dugu Inigorekin konexioa ematen dela bertsotan. Orduan, ja bukatzen joateko, ikusten dugu bertsolaritzak adibide bizi bezala lagundu izan digu, gure garunaren, gizakiaren garunaren goi funtzioak ikusteko, hainbat eremu ikutzen ditu, noski hizkuntza, ulertzea eta erabiltzea, eta horien variableak bilatzea, ezta, memoria, gogoratzea arinago kantatutakoa eta eman zaizkion gaiak eta bar, eta sormena. Baina nik uste dut, kasu honetan ere, nik hau azaltzea baino kasi hobeto dela, Inigo etortzea ona, eta azken bertso bat botatzea, eta hementxe ikusten ditugu garunean ematen diren funtzioak, eta ja gaurkoa bukatzen joango gara, bale? Orduan Inigo nahi duzunean. Bertsoak eta garunak badute erlazioa, hizkuntza eta sormena, bien kombinazioa, zaindu entonazioa, bilatu emozioa, naiz eta ez den erreza, bilatzen konexioa.
zigor pozik hartu nuen, zure invitazioa, olatzek eginda gero, Kriston presentazioa, Ainoak egin dutena, nik kolaborazioa, orain ikasleen esku, azken ebaluazioa. Oso ondo. Bai, bueno, bukatzeko, ezta? Edo ja bukatu dugu. Sorry, bukatzeko, esatea, bueno, harrigarria da, Iñigok egiten duena, ezta, zuzenean ikusi dugu, eta zelan izan daitekeen hori, ezta, zelula multzo batetatik, hasieran gaudenean gure amaren sabelean, nola baita esateko, gu ere zelula multzoa gara, eta nola garatzen joaten garen, eta esperientziak hartzen, bizitzan zehar, eta ikasten, eta gure garuna zer nolako gauzak egiteko gai den, ezta? Beraz, bueno, eskerrik asko Iñigo, adibide zoragarria. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, mi eskerra inoa eta Iñigo, eta hau izan da guztia, bukatu da, aurkezpena.